Intentsiboa, eskubitara. Itxaron egin beharko dugu. Berririk izan ez gero, deituko dizuet. Ander, seme, nola zaude? Ander, maitia! Kalte neurologikoa larria da. Ha ha ha.
아이타. 산들 고리약 Ospitalera goaz, Ander. Eutxi gogor, semeak behar zaituta. Haizu, hori ez da egiten. Negarrik egin, amatxa zurekin dago, eta beti egongo da zure ondoan. Zure ingea, ama.
Ama?